esnadun hasleaniz, Arberoako ibarrean, Donostirin, Ezponda etxaldean. Gure proiektua esnearen balorizatzea da, etxaldean transformaketa tailer bat sortuz. Horri esker, etxaldearen aktibitatea eta segida nahi genuke segurtatu. Laborantza biologikoaren urratsa egin dugu, behi gasna eta esnekiak eginen ditugu. Gure berezitasuna da, krema eta desertak egitea, behi esnea eta kalitateko osagaiak hautatuz. Izan esne opila, esne irrisa, xokoletazko kremak eta abar. Gasnetan, gasna fresko eta gurinak eginen ditugu. Gure etxeko ekoizpenak zuzenean saldu nahi ditugu etxetik eta lekuko merkatu batean, baita ere zirkuito laburretan.